azpimarratuko nuke, oso galdera zaila da, baina niretzat importanteena ikuskizun honetan da lortzen den atxikimendu positiboa. Nik uste euskarak behar dituela horrelako atxikimenduak, lotu behar dugu euskara emozioekin, emozio positiboekin, bihotza ukitzen diguten emozio horiekin, bizipen positiboekin ere lotu behar dugu, eta nire ustez ikuskizun honek hori lortzen du. Faktore asko daudela uste dut, bat da urtean behin egiten dela, eta horrek suposatzen du bai indar metaketa handia eta esfortzu handia. Bigarrena da Barakaldoko jende asko parte hartzen duela, artista pila. Eta hirugarrena ziur aski nahiko berezia egiten dela errebindikatzen direlako figura batzuk. Eta prozesu guzti hori askotan horrela ematen denean gelditu daiteke pixka bat hotza edo hainbat artista batu bakarrik egun baterako eta justu hau da kontrakoa, somatzen da oso berotasun berezia, bai eszenatoki gainean eta bai azpian. Harritu zitzaidan ikuskizuna izan zen lehenengoa. Batez ere lehenengoa izan zelako. Joan ginen antzerkira, gure zatia bagenekien, baina ez genekien besteok zer egingo zuten eta zelan lotuko zen dena. Niri gehien gustatu zaidan bat ez da egon. Niri guztiak iruditu zaizkit, ez dakit berezi, baina kurioso, ez? Lehenengoan agian ez genuen espero horrela izatea, eta besteetan gertatu zaiguna izan da, batez ere jendearen erantzuna izan dela oso ona eta oso harrera ona izan duela, ez? Baina agian Mikel Laboarena, ez dakit agian aktorearen lanak ni asko harritu ninduen eta gustatu zitzaidan pilo bat nola integratu zen kontua bera kontatzen zituen istorio horiek, ez? Edo istorio hori besteok egiten genuen horrekin eta gustatu zitzaidan nahikotxo. Ai, nene, que porte un morro! Porta un morro, nela! Quero mirarme en las meninas dos teus ollos! Niretako badaude bi momentu. Niretako Salvador ikuskizuna ikusi nuelaik eta hori ikusi nituen gauza batzuk uztartzen ziela. Ni nator mundu tradizionaletik, bai. Eta nahi ikuskizuna gustatzen zaizkit pentsarazten didatenean. Eta handik atera nintzen pentsatzen, hiri mundua oso askea ikusten zen eta improvisaziotik abiatuta, eta aldiz tradizio mundua oso lotuta eta estruktura itxietan. Eta nik ez dut horrela ikusten, etako mundu tradizionala askeagoa da, hori baino askeagoa. Eta agian bada, hortik hasi nintzen pentsatzen eta hasi nintzen beste modu batez gauzak egiten nire bai. Piskat, irudikatu nahian, askatasun hori badagola baitaren mundu tradizionalean. Eta polita zen, piskat, da nolabaiteko lehio bat zabaldu zena, eta hortik gauza asko sartu ziren. Bai pertsonaia ez, Inigo Muguruza kasu honetan, bere ibilbidea niretzako referente bat izan da, niri asko gustatu izan zaizkit, Kortatu, Negu Gorriak, Jose Ripiau, horiek hiru niretzako talde importanteak izan dira, ez? Orduan niretzako berezia zen eta gogoratzen ditut egon zirela hor moldaketa batzuk, abestien moldaketa batzuk, izugarri gustatu zitzaizkidala. Egia esan dute niretzako danak izan direla bereziak, eta era batera edo bestera denek hunkitu naute. Baina, anekdota modura ez dakit, zuen
modus operandi oso bitxia izaten da, eta bueno, pues, egun batetik besterako, zu olatz, bitu hau horraztu aldozu, bitu hau prestatu aldozu, eta noizko, atzoko, ez? Orduen estres hori, bueno, maite zaituzte danez, eta ezagutzen zaituzte danez, badakit jolasten estres horrekin, baina askotan pentsatzen izan dut, haitxu zelako produktu politi urten dan, baina benetan jentea jakingo balu, zelako lana egon den atzetik, eta zenbat ezuste gertatu diren bidean, eta azken momentuko aldaketak, eta askotan kaos, bai norberaren gan, ez? Ez dakit oso ondo ez dut ikusten, gauza bat eskatzen zenidaten, nik beste gauza bat ikusten nuen, eta hori bi bideo horiek zelan uztartu, eta zelan elkar ulertu, prozesu hori oso bizia izan da nitzako, eta estresante be bai, eta bueno, hori gero atsegin handiz ikusten dut anekdota modura emaitza ikusten dudanean. Esan, bitu hau ez gauza polita sortu duten, ez? Eta zelan genbiltzan lau egun lehenago. Iaz betea ziren ibalit, nonbait badego bakea, ni ez nintzake etxe kolore diren Anekdota bezala, gogoratzen dut behin Asuri beltza dantzatu behar izan genuela, eta dantzatu genuen bi dantza talde elkarrekin. Guk momentu horretara arte Asuri beltza modu batean dantzatzen genuen, eta momentu horretatik aurrera, elkarrekin dantzatu behar genuenez, komunean jarri behar genituen pausu ezberdinak eta koreografia bera, eta handik aurrera erabiltzen jarraitu izan ditugun pausu batzuk erabiltzen ditugu gaur egun. Eta izan da hain zuzen ere espazio konpartitu horreri esker. Bai azpimarratuko nukeela lehenengo urteko banangoa, ustekabean egin behar izan genuen gauza bat izan zelako, baina oso hunkigarria, nik esango nuke eszenatoki gainean geunden gehienok negar malkotan bukatu genuela kontua, eta momentu batean sentitu nuen guztiok ari ginela gauza beraren alde eta gauza bera aldarrikatzen. Enei zoitzen zen izan zen, eta nik irikusi ditut, baina niretako oso bereizi izan zen momentu batean, ikusi baten bukaeran, eszenatokien gainean zeudenak hasi ziren kantatzen, eta publikon geundenok hasi ziren kantatzen ere bai. Eta momentu bat oso politi izan zen, niretako auzolan kontu hori ongi ikusten dalako, eta ikusten da, eszenatokikoen nolabait esaten izan, gu zeu gara. Hau da, historia berdina gara. Ez gaude bi mailatan, maila berean gaude, eta nolabait ikuskizunean zehar ikusten zen jendea bakarrik ikusle moduan, baino bukaeran esaten zen, ez, zuek ez zaete euskaren ikusle, zaete euskaren aktoreak ere bai. Eta niretako oso momentu politizan. Zaidanaren partez, bai, egon zen oso momentu hunkigarri bat oso polita, guk hartu genuen parte 4 pertsona. Nagusien taldeko bi neskek parte hartu zuten aereoak egiteko, eta gero 11 urteko neskatila batek ere parte hartu zuen. Hain urduri zegoen ez zuela bakarrik sartu nahi antxokira. Eta irteteko lan asmoa egin zutenean, Amapola hasi zen negarrez, eta besarkatu zen bere amari, eta ni geratu nintzen hor. Eta momentu batean esan dion, Amapola, ez zaude behartuta egitera hau. Ez baduzu nahi, egon lasai, ez egin. Eta negar batean esan zian, bai, egin nahi dut, baina oso urduri nago. Eta orduan, egon zen negarrez hor minutu batzuk amarekin, eta momentu batean zikatu zituen negar malkoak, eta geratu zen bakarrik nirekin, egin genuen ensaioa, eta gero antxokia txunditu zuen. Jendea geratu zen flipatuta aurrorrek egiten zuenarekin, ez?
Ez dakit, bueno, segurazki umeak agertzen direnean, nire ustez, ez dakit, sarma berezia dauka, ez da? Ze ikusten duzu, nolabait, hor dagoela espiritu berri bat, eta holako sentsazio politak, eta nire ustez oso momentu interesgarria da, ze batean, igual, 50, 60 ume ikustea hor taula gainean, pixkat beraien ikuskizuna egiten eta hori dana, nire ustez, ilusioa ematen dizu aurrera egiteko, eta hemen gaude, baina badago jendea hortik. Belaunaldi berriet egingo dutela euskal kulturaren alde eta geure hizkuntzaren alde, ez? Apostu. Gogoratzen dut azkenengo urtean egin nuena agerpen bat izan zen kaltzontzillotan, ez dakik gogoratzen duzuen. Eta ni neuen patetan sartuta itxaroten aurkezpena egiteko, eta apurtxo bat umeak eta inguruan zauden jende guztia komentatzen ni kaltzontzillotan nengoela, eta izan zen exhibizionismo punto moduko bat, baina ez nintzen sentitu inbadituta ez ezer, oso ondo hartu ninduten. Iruditzen zaigu garrantzitsua, azken finean nik uste kalean ikusten dena, eta antzoki batean ikusten dena bestelako seriotasun bat hartzen du, eta publikoak jasotzen du beste modu batean. Eta orduan atentzio hori edukitzeko aukera pertsonaia hauen inguruan hitz egiteko, hain garrantzitsuak izan direla euskal kulturan zehar, es como point gehitzeko, beraz oso ekimen polita dela iruditzen zait. Netako ez bakarrik garrantzitsua, netako ezinbestekoa. Eta bi gauzangatik. Gauza bada, pertsonai bereiek, eta netako importantea dira, eta ulertzea pertsona horiek egin dutena, ongi dago, oso ongi dago, guk ulertzeko baitaren nola jokatu daiteke, eta eskema batzuetatik ateratzeko ere bai. Hau da, askatasuna sartzeko baitare gure eguneko jardueratan, euskararekiko eta kulturarekiko, hori alde batetik, baina bigarrena netako oso importantea da, egiteko manera. Hau da, ikuskizun bat aurrera teatzeko mugarik ez jartzea. Dana balio digu ikuskizuna egiteko. Deno baliagarria gara ikuskizun horretako eta deno gehitzen dugu. Ez dugu zertan muga jarri behar, mugak ez daudenean. Buruka hortan irango duten, zuaitza bazka gaztean, bere aukeren jaberenekiz, gare gortzean berriro jaikiz, ibiltzen garen direna. Gure egoera egia da COVID-aren kontuarekin, guztio gaudela pixka bat. Ez dakigula urte gutxira ze gertatuko den, orduan luzera begiratzea zaila dabe bai. Baina orokorrean kanpotik ikusten da Barakaldo oso erdaldun moduan eta ikuspegi eskor batetik euskal kulturatik edo. Eta ne ustez, bizi dugunok hemen sentitzen dugu indar asko daukagula, edo daudela proiektu nahiko indartsuak. Behar bada, egia da, gure inguruneak baldintzaten gaitula, baino lortu dugu gure sarea egitea, ez? Eta hori behar bada da alde positiboena edo. Galdera zaila, zaila erantzuteko. Nik imaginatu nahi dut, gure herrian, normaltasun osoz hitz egingo dela euskeraz, zein erderaz, eta nire ustez hori izango litzateke nire nahia, ez da? Pertsona guztiek egiteko euskeraz edo zein beste hizkuntzaz, baina benetan inolako oztoporik gabe. Hori izango litzateke formaturik egokiena. Ni ere arrate bezala ikorreiz nahi dut, eta pentsatzen dut, hemendik 30 urtera, herritar gehienek jakingo dutela euskeraz, eta orduan
aukera izango dutela hizkuntza batean zein bestean berba egiteko Barakaldon, eta beraz, gure hizkuntzaren erabilpena portzentaia handituko dela, ez? Eta kulturari dagokienez be, nire ustez, bai, jarraituko dela, horrelako euskal dantzak eta horrelako bertsolaritza edo ez dakite euskarazko musikariak edo rap edo bestelako musika estiloa, baina euskaraz be egingo dena. Hori da nire ustea. Ez dakit ikusteko aukera izango dugun 30 urte barru, baina, bueno, horretaz ere aritu gara purtsu bat lehen arrateta bian. En nombre dos deuses, a renuncia da pobreza, dos homes do mundo. Kantuz ehortzen ezate, hiltzen aizenia. Kantuz ene lagunik harturik airia. Nela, nela, porque no puedo, Las meniñas dos teus ollos, non me deixes, eu ten compasión de ti, sentir non podo vivir, sentir non podo, sentir non podo. Barba ertzainak moduko talde bat egingo nioke, orain momentu berezi bat izan dela beraien bizitzan edo beraien trajektorian. Bilatu izan dugu txuleta, ez ginelako gogoratzen zeintzuk ziren egin ditugunak. Baina emakume bat falta da, ostras, 5. izango da eta emakumerik gabe. Ni aurreko urteetan egin dudan bezalaz, Daviden esku utziko dut dena. Daviden esku utziko dut dena. Total, berak egingo du nahi duena, berdin diot nik zer esaten diodan edo zer proposatzen diodan. Gero nahi duena egiten du. Baina emaitza zoragarria denez, pues ez dut denbora alferrik galduko. Berak erabakiko du. Bai? Eta nik erdigunera ekarriko nituzke pertsonaia anonimoak, ez? Gure ondarearen alde lan handia egin duten gizon emakume txitxamuma haur anonimo. Periferian egon direnak, erdigunera ekarri, eta ez daiken izan izen bat, ez? Akaso kolektibo bat, akaso auzo bat. Holan bat batean, proposatuko nuke Barakaldoko norbaiten inguruan hitz egitea, baina igual oso zaila da, igual ez dakit Barakaldon ja, ibilbide nahikoarekin, referenterik eukiko dugun, holan argia, ni musikaren mundutik orain ez zait etortzen, baina hori gustatuko litzaidake. Buelta asko eman diote galdera honi, erreferente asko izan ditzakegulako, egia da lau ediziotan hartu den pertsonaia edo izan dela beti hilda egon den gizon bat, eta ez dakit hurrengoa izan behar den hilda dagoen emakume bat,
edo emakume bat, soilik. Hor badaude, nire ustez, igual, hau da, txikitan erabiltzen genituen boletoi guztiak, ez da, niri adibidez, Kirmen Uribe oso pertsona interesgarra iruditzen zait, eta oso gauza interesgarriak egiten ditu. Jende askok ezagutzen du, baina, nire ustez, holako prestigiozko pertsona da, eta nire ustez interesgarri izango litzateke adibidez Kirmen Uribe. Ni beste proposamen bat guztiz desberdina daukat. Bizenta Mogel. Interesantea izango litzake igual bizi dagoen norbaiteri omenaldia egitea, ez? Adibidez, David Nanclares. Baude erronka batzuk, horietako bat izan daiteke nik adibidez pertsonei bat netako euskara eta euskal kulturako importantea izan dena Oteiza da. Gero badaude pertsonei batzuk bizirik daudenak eta oso importantea dira, horietako bat Urbeltz izan daiteke, dantzarako netako oso importantea, baina honetako adibidez kasu horretan, eta oso importante izango litzateke Urbeltz eta Marian egitea, biak. Edo musikariak adibidez ni Lourdes Suriondo eta Xabier Lete entako da bikote bat. Eta beste historia polit bat izan daiteke hausnarketa eta egitea musikan inguruan, talde, pixkat haustura suposatu den taldeekin adibidez Itoiz bat. Izan daiteke, Itoiz bat izan daiteke talde bat, Oskorri bat izan daiteke. Nik uste dut lan asko dagoela, gauza, eta zorionez gauza asko daude egiteko. Neria izango zen, ez zuen alde